Kaixo, gida honetan ikusiko dugu gure irakasle bezala, ea gure Moodleko ikastarok, izan modulu bat edo izan erronka bat, ze estadistikak, ze jarduerak, ze ikasle noa sartuan, ikusteko aukerak. Bai, oso horroza izango zaigu jakitea zein noa zertara eta zertan ibilian ikustea. Bai, orduan, adibidez, hortarako jungo gea, bakoitzek dagokion ikasgaia, bere modulora jun, bai, edo erronkara, eta hemen eskubitan aurkituko dezue aukera bat txostenak izenekoa, bai, eta hemen daukezue agerraldiak izeneko aukera. Hor klikatu izkioz, azalduko zait ondoko lehioa, ondoko aukerakin, bai? Hemen azaltzeit ze ikasgaiko, aukera honetan, ze ikasgaiko estadistikak ikusi nahi duten, hemen azaltze zait ze partaidenak, adibidez izan daiteke, jakin nahi dut zeregin baten edo ez dakit, PDF dokumentu baten, ikasle guztik sartu aldien ikustea edo, bai? Orduan, partaide guztik aukeratuko nuke, edo nahi izan ezkioz ikasle jakin batena, ikasle horren izena jarriko nuke, bai? Nio ingoz partaide guztik aukeratukot. Eta baitare fetxan arabera, ez? Ze fetxatan zein sartu zen. Adibidez, orain arteko guztik jarrikot eta hortxe utzikoet. Gero beste aukera badakuna da, ze jarduerak, hau da, igualetzait interesatzen ikastaro osoa ikustea, bai? Horon igual interesatzen zait, lehen ebaluazioko, adibidez, oinarrizko etiketak ikustea, bai? Jarduera jakin bat, aktibidade jakin bat, zeregin jakin bat, bai? Oda, guain arte nikoa ikasgai honetan, denak ikasle eta irakasle guztik, orain arte gertatutakok eta jarduera honetan, bai? Nik posibilet hemen ekintzatan aukeratzea zeinek sortu duen, ekintza bat, jarduera bat, baina, klaro, aukeratza hori bat sortu, beti irakaslek azalduk zizkit. Ikusi, ikaslek eguneratu, noski irakaslek baitare, eta ezabatu baitare irakaslek. Orduan, gain gontan utziko ekintza guztiak, aukera iturburu guztiena ahaztu ingo dugu aingoz, eta ekitali guztiak, hemen aukera dauke eta aukeratzeko irakaslek indako ekintzak hemen, edo zeak, estadistikak ikusteko, edo ikaslenak. Bai, orduan beste gabe hemen klikatuko dut, ikuste zuen bezala, hemen nahi da lanen, eta denbora pixkatea, guain sartu nahi zelako azkenengotan, saltze izkitena da, ze ikasle, ze fetxatan, sartuan, adibidez ikustea. Hemen ikustet ikasle hau, ordu hontan, sartu zala modulu hau ikustea. Bai? Eta hola, txapa, aukera guztik ikus ditzaket. Bai? Adibidez hau izan daiteke oso interesgarrie FDT-ko tutorentzako, edo dualeko tutorentzako estadistikak jakitea. Bai? Hemen beste modulo hontan, hau da, FDT-ko moduloa da, eta adibidez, jotu bali manaiz txosteneta, beste hainbeste ez, lehen aipatuten bezala agerraldiak ikusi ditzaket, eta esan ditzaket, jakin nahi dut, ikasle jakin batek hemen kasu honetan bakarra dau, ea lehenengo asteko txostena bialdu aldun, edo inaldun, edo noiz indun, bai. Eta hemen azaltze zait, ikastaro modula ikusi dula, bidalketaren egora ikusi izan dula, bai. Hainbat ekintza ikasle honek burututakok. Bai, aurreko adibidea pasako naiz, eta fijatze bali mazate, hemen bukaeran, posible dut baitare emaitza oidenak Excel batea geistea. Bai, jetziko nuke Excel batea, hemen, ni jarri den bilaketan emaitzak Excel batea, eta irikiko nuke, eta da beste modu bat, emaitzak gordetzeko. Bai, hau txukundu pixkat, hemen gozeak, ze ikasle, noa, zerta sartuan ikusteko. Bai, guazen FTT-ara berriz bai, FTT ikasgaia, eta hemen txostenetan hau agerraldiak ikusi duen bezala,
ikus dezakegu baita ere ikastararen jarduera. Bai, ikus dezakegu ikastaro bakoitzen, adibidez, LP ikastaron foroa, ez da ino sartu. Ikastaron txata 6 ikuskatze izan ditu 5 usuarioekin dakok, baldintzak, LP gainditzeko baldintza eta 19 ikustaldi edo 19 aldiz ikusi izan dua 14 erabiltzailek indako 19 ikustaldi daude, bai? Orduan, jarraituko nuke holaxe, ikusten ze guztik, bai? Gutxi gora bera, zein sartuan, zein ez, hemen kasuntan, zenbat ikustaldi izan dituen eta zenbat usuario izan dien. Gero dakeuna da, beste bat ikastaroaren partaidetza, bai? Eta hemen bakarrik zereginak atera zizkit, bai? Zenbateko partaidetza izan den adibidez, hartuko lehenengoa, lehenengo hasteko zakiteko, joango naiz, eta, hemen ikustetena da, modulo hontan, jantokiko prestakuntzan, irakasle gaude guaingoz, eta, Ana Carecero hemen behar da tutorea, eta zenbat aldiz sartuan bertakoa ikustea, bale? Orduan, ikuste zuen bezala, hemen txostenak izeneko hontan, gaitasun analisi aukera lehenengo azteo ikusi, azkenengo azteo ikusi, baina, agerraldiak, bai? Aztertzeko fetxa desberdinetan ze ikasle noa o zertan ibilian, ikastaroren jarduera orokorra ikusteko unidadeka, eta zereginetan ikusteko gure ikasleek edo zertan dabiltzen.